de nacala ignores, de nala eserres. Bimilleta bateko urritiken, falta da azpetitiken, bimilleta batien ontzan operazio bat, eta hiru azpitean bilet horri ziren, Txapi, Javi eta Joseba bile, eta ordundiken ez da eta gero atxilotu zeren bimilleta lau urte ustetin zitu batetik laurea iezien eontzan eta bimilleta bostien martxuen atxilotu zeren ez da dutatzen ziren lan emezan erdile sentitzi den hori aurra dikula, hobeto daula, geskillo daula, bain ezpetxe bat baldintza hobi hobetan, oker hobetan. Eta da, etapa horiek pasatzen juti, orduan, lehenengo urte izen zen igual, nire ustez, gogorrena. Atxilotuta lehenengo urtean, lau espetxeo pasau zitu, lau oboz espetxea, egon zan, Belgikako mugan, egon zan, Villefranz, daola behatzi orduko txien, eta kartzela guzti horietan bakarrik egon zan, euskal preso bakarra izen da behar, eta orduan behar, egoera horren aurrien, borrokaldi desberdinak eman izen ditu, ez? Higiene greba, goze greba, gero egon da mitarrien denbora pilo bat. Akordatzen ez lehenengo urtien, mitarra da espetxe zigor ziega bat, ez? Eta daukebe lurrei pegauta arrizko hoe bat, eta paretako kukun bat, eta ez dakue beste zer manta bat emate jo, eta ezin dabe beste zerrein, eta horre egon zan egun da hogeitan ezortzi eguno. Bai, gutxu gara bera. Ni akordatzen naiz, abogauek ordu nola esan zuen, ikusi zunien ez zula ezautu, pentsazula islamista bat zala, ze hola honeinoko bizerrakin, eta ez hola honeinoko bizerro zaundiekin, eta higiene greban egon zan oso zikin, eta oso gogorrak izen ziren, urte hori izen zen ere ustez gogorrena, orduan oso desberdina da, haren nola bizi zen genuen, oain nola bizi den, oain daun espetxie, desenteko baldintza hobi hauetan da, bisitak beste egoera batzutan iteie, orduan, nik uste dela espetxe bakitzen. Fal, karo, ama lau urte da Joseba aldein da, bueno, etxetiken falta dela, eta nik uste bat ipat gurasuntan da, gurasungan da gogorrena ez. Ze gurasuek ama lau urte hauetan, diferentzia ondirein dere, adineko gurasun die, osasun aldetikene, joi handileko kuitue, eta hori, berakin ez zehotie, asko suposa dio begura zuei, gurasuntzako fizikoki, eta, bai, bere, zema kilometroa zehon. Nik uste ja, duain urrengo herrile Belgika zala, ozan, Frantzien, mugan, ez dakizen bat ordu ziren, eta Villefrantxe ziren behatzi orduko txien, maitare oso urruti zehon, eta, karo, Parixin gukukei, ez dakit, azkotan, kilometroz gertu egon arren, Parixek asko suposatzeu trena, suposatzeu area jun eta transbordo pilo bat, berriz beste autobuz bat, beste, nik uste Parix inguruk espetxike nahiko gogorrak, nahiko gogorrak itez izkiten bisita horiek. Gaur egun da lan emezanen, iru ordu, espetitiken iru bat orduko distantzirea da. Justu da, atxilotu zeben herrile, lan emezan, eta, bueno, bai, egia da, Frantzien, bai, ongoa beste espetxe bat ola, gertuo. Azkenin, famili bada, behaiekan dauke bena, hemengo lagunek eta familia mala urteia ez dauzkela. Eta eoteien espetxe bakoitzien famili bat eite be. Eta espetxe aldaketa bakoitzien famili hori puzkagitea eta restruktura hori berde famili hori berriz. Eta da, behaien zat gogorra hori ez, baina txita jundekun beti azkena aipatzeuna da. Gero otzen goet eta obilerko izin otzen goet eta kontuz jun eta nik uste gala behai entzau gezka, nire azkeneko bisitan Josebak esaten zian, behak adibidez lasaitasun gehiago zakala du Parixa juten dinana, bereien gana esatu zuen paliza gehiago zan zuentzako, baina aldi beren trenea zinu azteroko lasainean oain aldizko txartu behar dezue eta behidakatela gezka hoi, behar ondainatzen zaten, ondo zatozten
Ez, igual nahikoa da zuk esateko, ba, oskaste gorra pasatzen dekauta naho lanetikan, eta gau beha badaki bueltan zatu zela kotxian, da beno lehen goden buelta, eta bueno, ba, yeah. Badak ezka bat behientzako. Bai. Iten baldin ba, eten aurok horrin hartu, ne aldau, positibo aldau nahu. Ze, beak esateu nahu, azkenen, egila da harreman bat hastia, ba ez, olako baldintza hauetan, ni hasiera baten, ba bai sortu zizkin, ba, osta, alko da, ez da alko, alko ez, ez da alko, harreman bate baldintza hauetan ze mango, zestu ne mango, galdera pilua, baino, gero bai harremanakin aurre azua zen enean, eta gero egila da espetxe honek ditun baldintzeke lagundu digutela, ba azkenen, ba bai harremana bizi deula baldintza berezi batzutan, ez, hemen kanpuko harreman bati begira, konparatzen bali madu bintzat, baino beak esan duna, nik gehiago jasotzen, esan nahizu baldintza negatiboiek asko konpensatzen dute gehiago beakin bizitzen detenak, eta beak ematen ditenak. Denak ala inorez, denala ezerrez.